Gaurko Gazteratu saioan, Mikel Mendibil, Esopia mugarik ez dokumentalaren inguruan arituko zaigu. Arratsaldeon, Mikel. Arratsaldeon. Hitz egingo dugu Esopia dokumentalaren inguruan, ez? Hau hasi zen Musutrok musika taldea eta Zaporeak boluntariotza elkartu zinetelako, ez? Azaldu aldiazu pixkat ideia hau nola sortu zen eta zergatik egin zenuten hau? Bai, igual agian hasieran azalduko dugu zer den Zaporeak eta zer den Musutrok, ez? Nik hasieratik Musutrok ezagutzen dut, sortu zirenetik Bustintxuriko eskolan, eta, rock bertsioak egiten dituzten, talde bat da, alde hortatik oso arrunta, baina izenak iragartzen duen moduan edo, Musutrok jotzen dute, baina Musutrok, zena, azten direnean erakunde batekin lanean, eurek ez dute txintik horretzen, ematen dute erakunde horren kontu zenbakia eta zuzenean dirua horra doa. Musika talde voluntario bat bezala, ez? Eta Zaporeak? Eta Zaporeak, jakina bezala, gobernuz kanpoko erakunde bat da, baina Donostian sortu zena elkarte gastronomiko batean. Munduari buelta eman zion argazki hura ume bat ito eta saldu zena rondartza baten. Argazki hura ikusi zutenean erabaki zuten zerbait egin behar zutela eta orduan martxan jarri ziren. Orduan, nola eman zen zuek elkartzearen ideia? Nola izan zen hori? Bazen hori Musutroken kontzertu batean, orduan esklerosian izkoitzaren alde izan behar noen, gaixotasuna pairatzen duten pertsonen aldeko kontzertu baten, hor zegoen Ana Larunbe, Zaporeakeko kidea dana, eta pentsatu zuen, transmititzen duten energia positibo hura, refuxiatuen eremura ere eraman zezaketela, ez? Eta orduan proposatu zien beraiekin edo kontzertu bat antolatzea eta hala egin zuten. Orduan, Greziara joateko ideia, ez? Nor hasi zuen hori? Nola hasi zineten proiektu guzti honetan? Orduan hasi ziren elkartzen Ana eta Lobito, dela Musutroken abeslaria, eta, hainbat elkarrizketa izan zituzten, hasiera batean pentsatu zuten kontzertu bat Atenasen egitea, Sargi auzoan, baina azkenean batetik eta bestetik ezinezkoa zela, taldekide askok ezin zuten bidaiatu, ez dakit zer. Eta orduan buratu zitzaien interesgarria litzatekeela probestea Lobitok daukan hitz-jarioa eta sentimentuak transmititzeko, ez dakit, esango dut, erreztasuna, kapazitatea, hori aprobetxatzeak kamara aurrean, ez? Orduan, bidaia egin, grabatu, eta hor ere, egin izan dira, ez, gai honen inguruko dokumentalak, baina anak igual faltan botatzen zuen, nolabait islatzea sekulan egon ez den norbait jasotzen duen impresioa edo, ez? Eta, lortzen du. Orduan, zu pertsonalki ez, dokumental hau egiten hasi baino lehen, Greziara joan zineten gehiagotan lehenago, edo izan zen joatea eta grabatzea, edo bakoitzak eraman zuen prozesu ezberdin bat? Bakoitzak badu bere bizipenak, nik esate baterako, Grezian egon naiz 3. aldia, baina aurrekoetan egon nintzen ikasketak zirela, eta Erasmus bekarekin, edo lagunak zirela medio, eta hola. Refuxiatuekin lehenengo aldia zen, eta orduan Lobitoren atzea impacto gogorra izan zen. Horretaz galdetu nahi nizunez, zein izan zen lehenengo impactua, ez? Lesbosera iristen zarete, ez, lehenengo? Eta zein da zuen impactua? Ni Lesbosen, egona nintzen ere, nik impacturik horretan ez, baina, hasieran egon ginen Zaporeaken sukaldean Baskaria milaka pertsonenako prestatzen eta txandakatu ginen, 3 egunez egon ginen, eta orduan bakoitzari egun batean tokatzen zitzaion gero banaketa egitea zelaian barruan, errefuxiatuen zelaian. Eta hori bai izan zela oso gogorra.
baina bakoitzak izan zituen movida ezberdinak, ez? Bai, pues jo que se, lobitori egokitu zitzaion hor iskanbilak izan zirela, tentsio uneak ikaragarriak, eta niri berriz, ez dakit, gaizki kalkulatu zen behartzen janaria eta familia asko gelditu ziren janaririk gabe, eta kriston pala. Aurreratu nahiz pixkat, baina galdetu nahi nizun pixkat ere aurreprodukzio lanak nolakoak izan zirenez, hemendik ze lan egin zenuten bertara joan aurretik? Bueno, egon ginen hilabeteak elkartzen, hasiera batean, joan behar ginen aurreko urtean, baina, bueno, gauza bat zela eta bestia, azkenean atzeratu dintzen. Hasiera batean, Musutroken kontzertuak grabatzen zituen mundik, bada kamara eta kazetaria bera. Nolabait hartu behar zuen ardura eskarmentua duelako, dokumentalaren gidoia eta gauza pixkaten prestatzen, baina gero ezin zuen bere egoera pertsonalangatik eta orduan bilatu behar izan genuen beste norbait. Eta orduan sartu zen proiektuan Aritz Gorostiaga, Bagdad rap esate baterako egin zuen berak, eta orduan bera da ardura gehien izan duena, bai gidoia prestatzen, bai... Aurreko lan guztian, ez? Grabaketa planak eta... Ze askotan esaten du aurreprodukzioa dela grabazioa baino garrantzitsuagoa. Zuek kontaktuan zeudeten hemendik jendearekin bertara joan aurretik? Claro, hori da aurreprodukzioaren beste alde oso importantea, eta horretan Ana Larunbe da askotan egondana hortikan, eta orduan ja bazituen kontaktuak barra, eta dana ia lotuta geneukan lehenagotik. Entzuten ari. Entzuten nuen, batxatzen nuen zela larga hort barkatu. Bale, bueno, hitz egingo dugu orain ja dokumentala beraren inguruan, Exopia izena zergatik? Zergatik erabaki zenuten izena? Bueno, pentsatu genituen, beste izen batzuk bertan egonda, joan aurretik ez geneukan izenik. Egun batean ikusi genuen diskoteka bat, nola esan, Dark Sun, ostras, potentia izan ziten genezak izan. Baina gero, astentzara biratzen da bideojoko baten ez dakitzen movida, fuera. Eta holan, bata bestean atzetik joan ginen deskartatzen da. Egun baten, buratu zitzaian behiratzea erbestea grekeraz nola esaten den. Eta bada, Exopia idazten da, baina berez, isa da ezberdina, baina irakurtzen da Exoria. Orduan, hasiera batean, bertan bera utzi nuen, baina gero pentsatu nuen, Exopia, berez, guk irakurtzen dugun moduan, badu indarra, eta gainera, exo erroa, ni banekien hori grekeraz esan nahi duela kanpo, exodo hitza esate baterako horti dator, eta gero opia hori gogorazten zean utopia, eta exodo eta utopia biak badaukate zer ikusirik modia honekin, da planteatu nuen, gustoko izan zuten, eta gero izan zen buelta grafikoa. Gainera ongi gelditzen da, ez? Bai, nahi nion zera gerreziar kutsua eman, eta orduan P izan beharrean, pi, eta, Ez oso ongi. Dokumentalaren xedea berez zein zen? Zer lortu nahi zenuten dokumentala? Olena azaldu dana, ez, pixkaten, berriz gogoraztea, arazoa berdin edo okerrago, nik uste dut okerrago dagoela, gero ez da okerrago, eta bestetik, beste ikuspegi ura, ez? Perspektiba, ez? Zein izan eman izan nahi diozuen perspektiba? Askotan gertatzen dena kontu hauekin nira, datuak ematen direla eta estadistikak edo, eta orduan pixkat hotz, gelditzen dela asuntoa. Egon dira, dokumental potenteak ere, hartzen pertsona bat protagonista moduan eta haren historioa, ez da. Kasu honetan, nahi genuen beste aldetik, gure aldetik. Gu bertara joan eta, hori nolabait harrapatu. Uste duzu lortu dela? Guainikan ez dut ikusiren, lanean ari gara, muntaia egiten eta, baina bertan egonda hartu genituen irudiak nik uste dut potenteak izango direla. Web orrialdea sortu duzu ere dokumentalaz aparte, zer da honekin zerbait berezia lortu nahi duzu edo besterik gabe jendea informatzeko da? Bada proiektuaren webgunea, azken finean, ez?
Egia esan ere, etorri ginen, izan zen, 9 egunetan, kriston martxa, gauza asko egin genituen eta ni pentsatzen nuen gero patxada sartzea, eta, bueno, joan jorratzen pixkanaka, baina izagi gure bezalako kazetariak egon direla gurekin hor harremanetan, eta aholkoa ematen ziguten lehenbailen edatzen hasteko eta komunikabideekin harremanetan jartzeko, eta orduan pentsatu nuen, ostras, izena jarri behar dugu, orduan izan zen hori, gero, telebistan agertzen bagara, Santiago Segura bezala, jarko ditugu kamisetak, eta diseinatzera. Eta, bata bestearen atzetik, eta, nuen, aprobetxatzen dugu, webguneak jartzeko, baina orduan egin behar da. Bata bestearen atzea. Eta lo gutxi. Proiektu hauetan sartzen zarenean. Bueno, aipatuzu kazetariena, ez? Kazetariei ere elkarrizketak egin dizkiezue, hau normalean ez da egiten, zergatik erabaki duzu hau egitea? Bueno, Lesbosen izan genuen aukera Ibai Arbide elkarrizkatatzeko, eta Ibai Arbide bada aditu bat, urteak daramazki Grezian bizitzen, eta referente bat da gai honetan. Eta gero pentsatu genuen dokumentalaren inguruan nolabait ikuslea gaian kokatzeko oso baliagarria izango zela berak kontatzen duena. Kontua da gero, bera ere oso berritxua dela, eta orduan elkarrizketa oso luzea izan zen, baina dana oso mamitsua. Eta dokumentalean ezin dugu dana sartu. Orduan hor pentsatu genuen, ostras, eta webgune bat egiten badugu, eta hor elkarrizketa osoa eskaini, eta orduan hori egin dugu. Lan gehiago, orduan. Alderdi teknikotik zein izan da gauzarik zaiena grabatzeko edo edizioan, postprodukzioan, zer izaten ari da zaiena alde horretatik? Bueno, ez nekien oso ongi zer erantzun, baina niri dagokidana postprodukzioa da, eta alde horretan neukan gogoa animazioa, marrazki bizidunak egiteko. Gunean hau ikusten daia animatuta, lau pabos marrazkiekin, baina gero honek baditu ia 500 marrazki atzetik egin da, 20 segundu, soilik. Eta, ideia batetik bada, marrazki bizidunak ematen dizula nolabait metaforak edo sortzeko, azkenean hori esaten genuen ostasun hori batera utzi eta gizatasun hori nolabait jorratzeko aukera ematen dizu, eta bestetik ere gauza askoren irudirik ez daukagula. Ordan, horiek ilustratzeko baliogarria izango da. Zu postprodukzio lanetan zabiltza orain, ez? Bueno, eta ja bukatzen joateko, noiz aterako da dokumentala? Noiz aurre ikusten duzue ateratzea? Ez dut datarik eman nahi. Bai, printzipioz geneukan hor azaroa, baina ari dira gauzak aldatzen orduan ez dakit. Eta, ez dugu jakingo oraindik, jakingo dugu, ez? Webgunean, jakingo da. Elkarrizketa ateratzen denean ja atera da dokumentala. Baina kontua da hori, jakina ala, webgunean argitaratuko dugula. Azken hausnarketa moduan, ja, ez? Azken aldian gatazka pila bat ikusten ari ditugu Europan eta gure inguruan, eta hori, batzutan, duela 2 urte edo Lesboseko egoerari garrantzi handia ematen zitzaion, ez? Garrantzi mediatikoa batez ere, eta orain Ukrainian gaude. Uste duzu, ze hausnarketa egiten duzu honetatik, ez? Zer esaten du honek gizakiaren inguruan? Ja, batetik nik ikuste dut, hori, azkenean berriak produktuak bilakatu direla, ez? Nolabait, salgarria ez dena, bintzate da ondinetan edo, ez da sartzen, ez da argitaratzen. Hori batetik, ez? Modak bezala badaudela, ez? Berriekin, baina bestetik badira interes jakin batzuk, ez? Argi dago, bai. Zure esperientzia sotik, ze alderdirekin geratuko zinatekezu? Zein alderdi? Dena hasi zenetik, orain arte, ze aukeratuko zenuke? Edo bizipen bereziren bat? Nik uste dut oso bat dela, ez, eta dana osoa berazgarri, ez dakit. Ja, ezin zuk. Etorkizunari begira beste proiekturen bat daukazue, edo...
Bez, Oraingoz momentuz ez, hau bukatu orain honetan eta buru listo, belarri ez? eta gero-gerokoa bai. Mi esker Mikel elkarrizketa hau eskaini izanagatik eta Eskerrik zorte asko on zuei. dokumentalarekin. Erdi. Kaixo, Julia, zer moduz? Nepa, ongita zuan, Ongi. Lehenengo gauza eskerrik asko gurekin hitz egiteagatik, zara berria, Xaloa Telebistan, baina, ezagutzen ez zaituen jendearentzat zu Kiribil sortu zenuen duela 3 urte, okerrez banago, ez? Hiru Duela urte. gutxi izan Bai, zen. hori da. 2008ko ekainak 7an sortu nun, eta, hasi zen pixko sare sozialetatik, eta gaur egun arte, pues, horrekin nago, eta gustora egiarran. Eta zer da zehazki hau? Pues, txikitatik ez dakite sortu izan ditudan eskulan eta osagarri haunitzoien, pues, ez dakit, publikora azaltzeko modu bat edo marka bat izango litzateke. Bai. Eta, orain zehazki, udararako nolai kolekzio berria atera duzu, ez da? Beraz, konta eguzu pixka bat nola izan da sortze prozesu hori eta, atera duzu kolekzio hori, Marea izenekoa. Bai, neguan bai ateri nuela ja da arropa kolekzio bat, eta orain udarako pues, bertzea bat ateri dut, Marea izenekoa, eta pues, pixko gainetik kontatzeko horrela prozesua, kamiseta edo arropa kolekzio bat sortzeko prozesu hori izango litzateke lehenbiziko pausuak pues, ideia bat planteatu, ez? Zure udak reflejatu nahi duzun hori pues, ideia bat asmatu eta nola plasmatuko duzun pues, bai bozetuak, bai produktu ezberdinak begira eta horrela hastea. Eta, ni hasi nintzen pixka bat kamisetan koloreekin, azkenean hori da ere bai ikusten dena, ez? Eta nortasuna ematen diona kolekzio bateri, eta orduan pues, itxasoarekin erlazionatzen dugu beti uda, eta jo nuen gehien bat xuria basiko bat bezala, eta gero urdin argi kolorea. Eta gero ja kolore horien barrenean, hasten zara, pues, pixkot kamiseten formak edo bilatzen. Eta gero ja bai, pues, zure ilustrazioaren batekin bat egiten, eta nik gehienetan hartzen dut produktu hori saltzeko azkenean badaude argazki batzuk, ez? Kamiseta hutsean, xurian errango genuke, marrazkirik gabe, eta hori eredu bezala hartu, eta horren gainean zure marrazkia simulatu edo. Eta horrela ja idea bat egiten duzu horri buruz. Eta prozesu horrek zenbat denbora eramaten du? Pues egia nik uste, kanpotikan ikusten dela dena binon gutxigo. Osea, azkenean da hilautekin programatu behar duzun zerbait, ere bai, azkenean denda guziek ez dutelako estok iguala, agian ez dute zuk behar dituzun tailak, pintura ere bai bilatu barra duzu, probak egin barra dituzu, azkenean eskuz margotuak direnez, pues, garbiketa prozesua ere bai zuk bertan frogatu behar duzu, pues, publikoari kalitatezko zerbait dela adierazteko. Orduan, pues, ez dakit, idea egiten duzu igual hilabete batean, baldin bazaude inspiratua, agian izaten alda aste bateko kontua, eta gero ja bertze dendak, pues, erraten dizutena. Normalean kamisetak banatzeko 2 astetan izaten aldituzu itxian, gero kantidadeanen arabera. Eta gero ja denak bat banaka sortzen joatia. Eta zer esango zenuke nolabait egiten duela ezakit berezi kolekzio hau? Nik uste pixkot izena eta ilustrazioaren arteko erlazio hori edo ez, ilustrazioaren barrenean bertan sartzen duzula kolekzioaren izena, Marea izena agertzen da eguzki bat bezala, ez dire ilustrazio guztiak berdina, inon hori izan daiteke ezaugarritako bat, eta gero ere bai kolore konbinaketan ikuste hortan asmatu dutela, ez? Urdin tonalidadiak segitzen eta ere bai kontrasteko zerbait sartzen, pues naranja den kolorea.
Eta, bueno, garrantzitsuan dena, non ikus dezake jendeak edo nola eskuratu dezake arropa hau? Gehien bat Instagrametik egiten dut lan, binon nire dozein kontaktukin bai WhatsAppez bidaltzen alditut argazkiak eta kolekzio hontan katalogoa sortu dut, eta beraz PDF bat dago non zuk link baten bitartez argazki guztiak, tailajea, prezioa eta guzti ikusten alduzuna. Eta gero bukaeran bai kontaktua, pues, niri idatzi eta erreserba egiteko. Instagramen besterik gabe kiribilez da izena. Kiribil barra bajarekin. Bale. Bai, kiribil barra baja. Vale, primeran, eta, bueno, beste galdera bat, arroparen inguruan, denontzako arropa dago, edo bakarrik helduentzako, edo... Bai, udako kolekzio honetan berrikuntza bezala, bueno, itxeko txikienentzat eta bai handienentzat egin dut, 0 urtetekan XXL eta arte, beraz bada tartea. Neguko kolekzioan bai 3 urtetatik antzinera egin nuen, baina jendeak bai galdetzen zian, eta 0-3 urteko aurrentzat ez duzu deus, eta azkenean pues, udako kolekzio honetan animatu naiz ateratzera, eta hori bada berrikuntza bezala, ez partzinekin batera, zapatak ere egin dituztelako, minon bai, etxeko guztientzat badago taila. Eta kolekzio berria argitaratu zenuenean, erakutsi zenuenean, zer esan zizun jendeak, nola hartu du? Pues agitzongi, egiarran komentario agitzonak jasotjut, bai espero nitula, binon ez hainbertze, eta igual jende ezagunetik bakarrik espero duzu horrela ez, binon kanpotik idazten dizutenekan ere bai, pues, posten dizu, eta azkenean nik uste sensazio ona dut, eta bai, hasiera ona izan dula erranen nuke. Eta gero bestalde, udararako baita tailerrak prestatu dituzu, ez da, konta eguzu pixka bat horren inguruan. Bai, bueno, aurten, guain dela 2 urte edo ja sortu zitzaidan ideia hori, azkenean betitikan ere bai aurrak gustatu izan zaizkit, eta beraiekin pues hori, denbora pasatzea ez, eta burutan nun azkenean pues horrelako tailer batzuk sortzea pixkot bi zaletasun horiek elkartu, eta aurten pues, animatu naiz, 3 eta 12 urte bitarteko entzat tailer batzuk sortzen, 4 talde atera zaizkit azkenean, eta bueno, oraindikan plazaren bat libre dago, binon nahiko bete ditut, eta uste nuena binon gehiago ere bai apuntatu dire. Ez nuen uste hainbertze izango zirenik, nik espero nu pues, talde bat edo, eta azkenean 4, eta bueno, banandu ditut pixko 3tik 6 urtetara, eta 6tik 12tara. Azkenean 3 urteko batek ezin duelako egin, 10 urteko batek egingo duen eskulan berdina. Eta zer landuko duzu zehazki tailer horietan? Pues a ber, txikienekin azkenean zailagoa da ez, beraien abilezia kontu hartuta, pues azkenean bakarrik igual pinturarekin jolasten aldutelako, minon orduan atal horretan ere bai, nik erabiltzen dituzten pintura teknika ezberdinak erakutsi nahi dizkiet, txikiak izan da ere bai, pues, hainbat marrazki egiten aldituztela eta ez bakarrik rotula gaioekin egiten diren marrazki tipikoiek, eta gero koiskorragoak diren hoiekin pues, apaingarriak, bai tote poltsak, edozein marrazki mota, eta horrelako bai, edozein objektu edo. Eta oraindik aukera dago tailer horietan parte hartzeko edo izena emateko? Bai, plaza gutxi gelditzen zaizkin libre, binon baten bat bada, eta, bueno, ordutegia eta egutegia finkatua dagoenez, pues, tarte horietan posible dutenek oraindikan apuntatzeko aukera hori badute. Eta segidan hasiko gara tailerrekin, beraz, ahalik eta lehen eman barko dute izena, eta bertzela horrela geldituko dire taldeak. Eta izena emateko baita Instagram kontuaren bidez edo nola egiten duzu? Bai, formulario bat sortu nun, binon formulario hori ja itxia dago, beraz, orain hemendik antzinera horrelako interesa balin badu norbaitek, niri mezu bat idatzi beharko zidan bai.
Eta lehengo egunean ikusi nuen Instagramen galdetu zenuela hori 3 urte egin dituenez Kiribil, ea ze ideiak ematen zizkizun jendean nolabait hori ospatzeko eta galdetu nahi nizun ea ideiaren bat sortu den jada edo oraindik pentsatzen zauden. Bai, pixkot burutan nun, bueno, manitun bi ideia, minon zozketa hortatik ihes egin nahi nun edo ez, pixkot ezberdina izateko, eta justo ideia hori bik aipatu diate, eta seguraski hori eginen dut, izanen dela helduentzat tailer bat sortzea, egun batekoa, eta ez dakitena da agian plazaren bat zozketatuko dut, eta horrela baten bat pues, etortzen alda ezer ordaindu gabe edo, eta material guztia nire hemenpe egonta. Minon bai, seguraski, pues, helduentzat ez dakit, edo tote bat, edo kamiseta bat, zerbait ja helduek egiten aldutena egiten. Eta horrela ere bai da modu bat, zozketa bidez izan beharrean, ez dakit, nire zaletasun hori eta atzean dagoen lan guzti hori ere bai publikoari erakusteko. Eta batez ere interesa duenak parte hartzeko. Primeran adi egon beharko gara zozketa horretarako edo azkenean zer egiten duzun jakiteko. Mi esker Julia, ezak zerbait gehitzea gustatuko litzaizukeen zerbait gehiago kontatzea. Ez, bueno, norbaitek interesa badu nire edozein produktu, tailer edo horrelako gauzaren batean, idazteko eta hemen nagola edozein mezu erantzuteko. Mi esker gurekin hitz egiteagatik. Bai, zuri. Ondo segi, agur. Vale, agur. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.